ikusle guztioi, streaming bidez ikusten zarete, ari zareten ikusle guztioi, orain honetan Durango eta Salan arteko norgehiagokan arituko gara Iñigo Beitia eta Eneko Aretxaga, eta ikusi ditzagun ba, puntuak Frantzia da zen edo hemen Durango gelditzen diren. Azte behar dago partidua, Durango aterako du. Eta Durangoko taldearekin, bueno, taldeko 15ekoarekin hasiko gara. Bat zenbakiarekin Asier, bi zenbakiarekin Sabito, hiru zenbakiarekin Ander Egiluz, lau zenbakiarekin Gorka Rodriguez, bost zenbakiarekin Ander Apraiz, sei zenbakiarekin Arriet Cabezas, zazpi zenbakiarekin Ader Iturrioz, eta zortzi zenbakiarekin kapitaina Antxon. Bederatziarekin Nazio Azurmendi, amar zenbakiarekin Imanola Azurmendi, amaikarekin Iñigo Urrutia, amaiarekin Ager Uriberrizitas, amairuarekin Aitor Iriondo, amalabarekin Aitzol, eta amabostarekin Lier Ormazabal. Hori da Durangoren amabostekoa, eta bankilloan edo jesarrita egongo direnak, dira Jokin Alberdi, Mano, Jokin Elorriaga, Oier Mendizabal, Jokin García, Paul, Urko eta Unai. Eta Zalaren partez, lehenengo lerroan, Michael Iribarren, Camille Robin, Julen Eiarbide, bigarren lerroan, Vicente Berrot, Anthony Darriné, hirugarren lerroan, Manuel Fogana, Jeremy Estiz, Giantxo Landrin, eta irlordenetan, Jon Indaburu, Julien Legal, Dominik Luxekbord, Martin Izabal, Paul Breton, Gabi Mouno, eta Xabi Iralde. Eta partido jokoan jada, Zaren baloia, oso bizi hasi da partidua, bi taldeek nahi dute jolastu. Durango, bueno, Durango ez, Zara dago bere 22 marran sartuta, eta ostiko batekin aterratzeko aukera edukiko du. Durangoren txako abantaia, 22 marraren barruan. Bai, eta Durangoren baloia, pikango bilatzen. Ondo bultza Durangok, metroak irabazten, baloia azkar, atzetik irortenera, pasea ona zan, baina Imanolek ez du hartu, eta Zararen txako baloia, tuxean. Bi taldeak irabazteko gogoz, bi talde oso indartxu dira, plakajean oso gogor aritzen direnak, eta puntuak eraman nahi dituztenak. Bi taldeak taulako edo klasifikazioan goiko aldean aritzen dira, eta lehenengo postuetan aritutako bi taldeak. Durangok dauka baloia, ez, Zarak. Zararen baloia, mola egin du. Baloia kontzerbatu, eta orain ostikoa, ez da oskona, inaz ekartu, eta Durangoren baloia, kontrarazoan, Lier, baloia zabaltzen, Ager, Ager Aitorri, Aitorrek Aitzoli, Aitzolen baloia, galera ino zabaldu baloia Durangok, 22 marraren barruan Durango, Sara kontrarraka bilatzen, alde itxitik jolastuko du, baina ondo plakatuta Sarak, Durango Sararen arrisku gunean, Zarak ez ditu metroako paritzen. Baloi azkar bat jolastuko Durangok. Oso gogor Zara defentzan. Baina abana egindu Zarak. Beraz Durangoren txako melea. 22 marraren mugan. Eta momentuz laugarren minutuan Durango utz, Zara utz. Ba, Iñigo, partidako lehenengo melea ikusiko dugu, nola jokatzen duten, zein taldek egiten duen bultza, baloia lapurtzea lortzen duen Zarak, Durangok baloia gordetzea lortzen duen, eta aukera bikaina Durangoren txako lehenengo puntuak sumatzeko markagailura. Ezin dugu Durango oso plano dagoela, atakerako, epaileak melea errepikatzea
adierazi du. Eta ikusiko dugu zertan zehatzen diren durangokoak. Durango primeran bultzen, itxiti jolazten, ostiko azte izan ona eta Sararen baloia. Sara kontrarazoan, baloia bizirik mantentzen, aitzolen pakaje ederra, eta Durango defentzan. Ostiko ona Sarak, baina abantaian zeuden, kolpe abantaian, plakaje altuaren gatik, beraz, Sararen txako baloia, irun amarriko marran. Eta ikusiko dugu zer izatzen baloiarekin, edo kanpora bota, edo jolaztu. Kampora botatzea aukeratu dugu, beraz Sararen txako baloia, tusean. Eta zelai erdian tusa, eta Sara honezkero bere arrisku gunetik atera da, eta Durangoren zelaian kokatuta, tusa Sararen txako. Tusa Sara kondo irazita, mola sortu nahian, Durango keutxi molean, Sarak mol hori biratu egin du. Ondo plakatuta Durango, kontrarraka bilatzen, baina ez du lortu. Sara hurbil jokatzen, aurrerekin, fazak eitzen, darain itxitik. Plakaje gogorra Durangok. Eta orain bai ostikoa, jokatzera eta bale horreratua Durangoren alde eta partiduko bigarren melera goaz. Goiz eguzkitzua Durangon, pixkatotza, baina ederra rugbira jokatzeko eta badirudi epailea Sarako horrelarekin hitz egiten dabilela. Ez duzio zerrondo ikusten eta erlojua gelitu egin du. Irudi Sarako jokalari batek protekzioaren bat zeramala hankan eta epaileak esan dio hori kentzeko, ez dala ezin dala eraman, arriskutsua dela jokoarentzako. Beraz, hortan dabil. Eta berriz ere, Sarako jokalaria jokoan dagoelarik melea Durangorentzako, 10. minutuan Durango utz, Sara utz. Eta berriz ere epaileak melea gelditu du. Estabilitate falta dela ta. Golpe frankoa Durangoren alde. Arein urten dira. Sarakondo plakaturik eta orain jokoarin ean Durango. Primera sartu da Asier. Inazek zabaldu. Aitarra doko baloia. Hanka jokoan.
eta berriz ere fasak etzera aurrarekin. La caja una sarak. Eta Durango zigarren fasean ja da. La caja de Durangok, raka sortuz. Zabitorentzako baloia, gogor sartuz, plakaje ona Sarak. Bai, Sarak ez ditu metrolako paritzen. Oso gogorra dira, bai. Bai, plakajean, gogor, ziur, eta metroa galdu gabe. Azkenean defentsan ere metroak irabazi ditzakezu, eta beste taldea, baloia duen taldea, bere zelaian sartu edo. Bain, Sararen kontraro zona. Baina badirudi Durango kartuko dela baloia, baina ez. Zaren baloia eta partiduko lehenengo entzegoa. Ez da fin ibil Inazio eskuekin. Baloia nola baitan oparituz eta Zarak aukera probestu egin du. Partiduko lehenengo entzegoa lortuz. Bai, partiduko lehenen txeguak Sarako beheratzi zenbakiak lortu du. Oraingo honetan Jon Indarburu izan da, Indarburu barkatu. Eta Sara markagailoan aurreratu da, beraz Sara bost, Durango utzi. Julien Legalek dauka bi puntu gehiago lortzeko aukera. Eta ikusiko dugu markagailoan abantaia gehiago ataratzea lortzen duen edo bost eta huts gelditzen diren. Ostikoaren indarra bazen ona, baina norabidea ez. Akastu egin du makiletarako transformazioa, bera, Sara bost eta Durango huts. Partidu oso berdindu ikusten ari gara, momentuz. Talebiak ari dira oso serio jokatzen, eta ikusi dugu nola Sarak aurrera egin duen Durangoren akatz baten ostean. Eta erriko sakide Manolek, Sararen txako. Lakaje gogorra Durangok eta Sarak ostikoarekin presioak kenduko du. Defentsaren atzekaldea erabazita eta Aliarek dauka baloia, 22 marra barruan. Sara saiatu da baloia jasotzen, baina aurrera jauzi eta melea Durangoren alde. Bai, Sarak oso ondo atara du presioa bere arriskuz aldetik, ostiko batekin. Durangok ez du airean hartzea lortu baloi hori, hortaz boteekin eta metro gehiago irabazi ditu Sarak. Baina Durangok ez du, bueno, baloiarekin gero beste ostiko bat bueltatu du eta ez ditu azkenean hainbeste metro galdu eta ez da arrisku gunean bez geratu. Hirugarren melea partidukoa Durangoren alde. Eta ikusten ari gara nola lehenengo meleak nola atzartu da biltzan. Badirudi lehenengo lerrokoak bestea tanteatzen ari direla. Horrekoa tanteatzen. Eta epaileak melea errepikatzera bidali du. Eta Durangorentzako baloia. Momentu, 15. minutuan, Durango utz, Sara bost. Eta Durango primera melean. Bultza ginez. Bai. Antzone doka baloia. Baloia jauzi eta baloia aurreratua, Sararentzako melea. Ez da fin ibili Antzon eskuekin. Eta zelai erdian, Sararentzako baloia.
berriz ere melea lurrera, eta orain Zararen txako zigor kolpea. Durangok melea lurrera txarren. Zarako amabostak ostiko batez atara du baloia kanpora. Hortaz, Tusa Zararen txako, hogeta biko marratik oso gertu. Atzeko dorrera bota, irabazi, eta mola montatzen ere dira. Plakaje gogorra bera Durangok, mola montatu barik zegoen eta. Baina Zarak lortu gindu azkenean, baina ez pantalla adierazi du epaileak, beraz Durangorentzako baloia. Eta badirudi Durangoko jokalari batek arazoak dituela. Xabier Lázaro da, Durangoko talonatzailea. Partidua etenda eta ikusiko dugu berreskuratzea lortzen duen edo Durangok bere lehen aldaketa egin behar duen. Kolperen bat hartu duela badirudi, baina errekuperatu egin da. Eta berriz ere melera goaz, orain Durangoren alde. Durango berez telaitik baloi atera behar dau. Beraz ikusiko dugu zer aukeratzen duen, ustikoa. Momentu zabantek Durangoren alde. Eta baloi aurre. Beraz, zigo kolpea izango da Durangoren alde. Melea sakontzearen zigor golpea Durangoren txako, eta aukera bikaina presioa ataratzeko bere zelaitik. Ostikoa ez da kanpora atera. Beste ostikoa, oso ona zabalera, baina egalak ez du hartu, beraz Durangoren alde Tusa, 10 metrotan, azkenean ez zaio guztiz txarto atara Durangori, jokaldia. Eta Tusa harina Durangorena. Ilordeni zabalduz, Manoa sartuko da, betak ere baziz, baina offloada ez da ona izan. Ostikoa Zararena, nintzaketuko oso kortu gertuko dena, baina Durangok errekuperatu baloia. Durango sartu da. Baina Zararen baloia eta Zara berriz erazoan. Zara Durangoren hogeta biko marran. Ondo plakatu Durango. Zara berriz jauziako Zarari, beraz Durangorentzako abantaia. Eta jokatzea erabaki dute. Badirudi superioridadea dagoela Durangoren kanpoaldean. Ikusiko dugu eskura jolastuko du. Bai. Baloia irekiz, ondo eskura. Ederto Aitzol, metrok irabaziz. Keinu eginez, ederto Aitzol, metro asko irabaziz. Jokalari gazteak. Durango honezkero Zararen zelaian. Ondo jolazten, metrak irabaziz. Azkerrek Rori, Rok. Ogetai barruan sartu da, orain Durango baloia zabalduz. Imanol ederto sartuz intervaloan.
ondo plakatu salako jokalariak. Abantaia salaren txako. Eta Durango baloia galdu dela bari dudi. Horain intzitik zara jolazten, Aitorren plakaje onna. Balaz, balaz! Okei, okay, bien! Horain Durango defentsara bultatu behar da, harin. Ostikoa presioak intzen. Eta Durango lintzako tusa, amarriko marran. Kokaldi parega baten ostean. Eskerrik asko streaming bidez animoak bidaltzen ari zareten guztioi, Sarako ikusleak, baita Durangoko ikusleak eta beraberako ikusleak ere ikusten ditu txatean. Eta momentuz, Zararen bi aldaketa, aurrelariekan, Durangoren txako tusa. Tusa galdu du Durangok, baina kanpora atara da Sarako jokalaria baloiarekin. Bai, beraz berriz ere Tusa Durangoren aldea. Tarain badirudi tirabirak dozela jokalaren artean, baina bueno. Ezertan geratuko da, segurazko. Alto! Alto di! Durangorentzako tusa, hamar eta goetadiko marren artean, atzera, ona, eta mola montatu nahian Durango. Horain metro gitzi batzuk irabaziz, badirudi mola aurrera doala, ikusiko du Durango gaiden formazioa mantentzeko, eta zer dien epaileak. Zara baloia blokeatzeko nahietan, baina badirudi Durangok garbitzea lortu duela. Orain, Durango horrelarekin fazak gehitzen. Primeran sartu da Asier. Orain, hilo ordenak, balea zabalduz. Mandole baloi luzea. Abantaio Durangorentzako, Sarak baloia. Egalitzarren. Mandole jarraitzen du baloiarekin. Eta Durangoren entzegua. Imanol Azurmendi izan da oraingo honetan, Durangoren lehen entsegua lortu duen jokalaria. Eta Sara bost, Durango bost. Ikusiko dugun orden palutara botatzen duen jokalaria. Bairudi Asio Azurmendi dela. Eta ikusiko dugu Durangok markagailuan aurreratzea lortzen duen. Berriz ere Durangoren joko ona, fase asko gehituz, gogoratzen dugu jokaldia tus batean hasi dela, molon batekin, ernostean zerea zabaldu dutela, eta badirudi lanak baduela bere oparia. Ez da ona, inazaren ostikoa. Beraz, Durango bost, Sara bost, hogeita zigarren minutuan, eta berriz ere partidua berduta. Horain Zaran aldaketa egon da. 18 zenbakerekin, Pierre Etxebarria azeleratu da. Eta 28 zenbakerekin, Anthony Darrine. Bankillora. Sortzia se parece a Pride. Sara jarri du baloia jokoan, Antxonek ondo hartu du baloia,
ondo perkusioan. Ostiko batekin atarako du presioa Inaziok. Una da ostikoa. Eta Zararen erantzuna. Eta trebi bilezku egin Inazio. Beraz, melea Zara enalde. Ustiko derra bota du Zarak. Zabi iraldek, maustak. Beraz, izartzea Zaren alde. Agotariko marra barruan. Bai, Zara Durangoren arrisku gunean sartu da, beste bigarren markaren edo bigarren entxegoaren bila, eta ikusiko dugu Durangok defentsan euren erasoa etetea lortzen duen edo Zarak bere bigarren entxegoa lortzea egiten duen. Horain badirudi Zarak itziti jolaztuko duela, berriz ere aurrera egin, Gorka Roren plakazio ona. Eta raketik hurbil jolazten. Sartu dira jada hogetariko marran, zazpia harin, baina Imanolek ez Zararen baloia harrenik. Ondo plakatuta Asierrek, eta superiorekin Zara metroak irabaziz, ia entxegura helduz, orain Apraizen plakaje ederra. Durango kontrarraka bilatzen. Ondo plakatuta Gorka Rorik. Orain kontrarrakean Durango, baloia rekuperatuz. Eta Durangoren baloia, arritek du baloia. Perkusioa ona. Arrika Praizi, baina epaiak dio. Pasea aurrera joan dela. Beraz, melea, hogetariko marran Zaran alde. Zaran aldaketa bat egon dela dirudi. Beheratzi jokalaria Jon kaleratu da. Eta hogeta bata zelaiatu da. Josef Iribarren. Jada partiduko 30. Minutuan gabiltza. Durango bost, Zara bost. Eta uztartzea Zararen alde. Durango baloia berreskuratu du. Ondo atala du baloia Durangok. Piken goluan Durango. Ondo eskura jolasten Durango. Inokorritak du baloia, intera baloa bilatzen. Baloi motela jolastuko du Durangok. Berriz ere aurrarekin. Agel sartu da, ondo. Aitorrentzako baloia, baina Zara oso fin dago defentsan. Eta ez ditu espazioak usten Durangoren jokalariak sartu alizateko. Alde itxitik Durango, ondo plakatuta Zarak. Metroak irazten Zarak defentsan. Eta ostiko batekin atarako du presioa Imanola Zurmendi. Baloia bote ostean ez da atera. Zararen eskuetan baloia. Ikusiko dugu zer egiten duen. Ondo plakatuta Itxolek. Eta zigor golpea Durangorentzako.
aitzol izan da orain honetan baloia lurrean zegoelarik eustea lortu duena eta baloia estenez azkar atera, ba zigor golpea Durangorentzako. Imanol Azurmendik baloia zuzenean kanpora, hortaz Tusa Durangorentzako. Sarak beste aldaketa bat egingo du. Orain honetan 19 zenbakiarekin Jan Iribarren sartu da zeleira eta 8arekin Jantzo Landerin izan da kanporatu dena. Durango Tusa ona eskura jolastuz. Aitorre Kurbil. Eta Durango zelaia amaitzen. Azierren barnen diona. Alde itxipi. Azierren baloiaren jolaztu. Eta Zarak baloia rekuperatu. Eta kontrarazoan. Zelaia zabalduz. Ondo plakatu du Durangok. Baloia bizi mantentzen du Sarak airean. Rak bat bilatu, ez du nahi bilatu. Horren jokoari abiadura sartuz. Eta zigor golpea Durangoren txako. Aitzol izan da berriro ere oraingo honetan zigor golpea provokatu duena. Eta baloi azkarra jolastuko du Durangok. Antzonek Imanolentzako. Imanol barrura sartuz, metro asko irabaziz. Jokalari oso harina de Imanol. Eta berriz ere Durango fazak eitzera. Aurrarekin. Aitorre doko baloia. Barrura zapaldu. Jarrentzako baloia. Badiru dira gontzatzen faltan dagoela Durango. Gontzatzen baloia harina, baina bali horrela jauzi. Eta badiru di Zarako jokalarien batek arazoak dituela. Eta epailea jokoa gelditu egin du. Espero dugu ezera izatea. Eten aldi hau aprobetsatzen dugu berriz ere. Streamina ikusten zaudeten guztioi agurtzeko. 81 inguru gaudeia da YouTubeko kanalean. Eta agur bat zuentzako. Badirudi Zarako jokalaria rekuperatu egin dela. Sorbaldan golpe bat edo jaso duelako. Eta jokoa berriz ere martxan jarriko da. Azkenik aldaketa egin dute. Hogeita zortzigarren zenbakia zereratu da. Berriz ere Anthony Darnia. Eta 18arekin Pierre Etxebarria eserlekura. Orain melea Durango Hernalde. Asio Azurmendik sartuko du baloia barruan. Ondo irabazita. Antzane doka baloia.
Eta berriz ere Imanol defentsa barnera sartzen. Bain Durangoaren jokatu nahian. Abantaian dago Durango, plaka jaltu baten ostean. Eta zigalko lortea izango Durangoaren aldea. Badirudi Antxone Karin jolastu nahi duela. Zarakoak ez dio utzi, beraz 10 metrera zitu Durangok. Eta ikusiko dugu epaileak zeozer dian. Durangok paloetara botatzea erabaki du, hiru puntuak bilatzen, eta horretan zehatuko da Inazio Sormendi. Lehenengo kostika da, ez da hona izan, ikusiko dugu igarna sartzen gaiden. Tipo, ez da ona. Baina baloia zele barruan geratu da, ez urten egin da. Beraz, 22 marran, Zarrarentzako baloia. Eta urte pronto, nostiko baten bidez, urtengo dira. Lehenengo zatiko azken minutuan sartuta gaudeia da. Durango bost, Zara bost. Durangoren baloia, Inigurrutiaren baloia, plakaje bikaina Zarak. Rein baloia zierrentzako. Durango aurrerekin, paseak eitzen. Baloia irrilorrentzako. Lierrek dauka baloia, pasea ez da hona izan, Inandorentzako, beraz, Zarak dauka baloia berriz ere. Bai, Zarak garrezko datu baloia, azkar jorrekatuko du. Eskuetara. Horain Durango presioa gaituz, metroak irabaziz. Baina Antxonek harrapatu egin du. Baloia garbi dago. Eta orain plakajea ederra Durangorena. Zabitaren plakajea. Baloia lurrera jauzi eta Durangoren alde melea. Bai, Zabitoren plakajea bikaina izan da, lurretik altxatu egin du eta badirudi altuerak edo bildurtu egin duela eta baloia askatzea erabaki duela. Hain bai, lehenengo zatiko azkeneko minutuetan. Baloia ari nurten da meletik. Baina Zarako erdimeleari aurrera jauzi eta berriz ere Durangoren alde melea. Ez da orain fin ibili Durango. Bere melea defendatzen. Kontran Zara primeran. Zara gultza melean. Ederto Zara melean, orain Imanolen plakajea. Eta Zarak superiorea bilatuz kanpotik. Horrela jauzi da, baina baloia bizirik behar du. Zara Durangoren arrisku gunean, baina Abana. Baloia jauziako. Eta Inaziok ostiko baten bidez presioa atara du. Horren berriz ere Zara kontrarazoan. Durango bere 22tik atara da,
Neskero. Ondo plakatuta Aitor Iriondo, Durango kontrarraka bilatzen. Gogor zara, perkusioan. Eta zelaia zabalduz. Superiorian daude. Eta Durangoren palmeo batengatik ziokorpea, zaren alde eta zarteloria itzolentzako. Zara Karin atera du baloia, jada 5 metroko marran. Pikan gogoen jolasten Zara, Durango metroak galdu gabe, baina abantaia albo zartxearen Durangoko jokalari bat. Mola sortu du hortxe bosteko marran Sarak, ikusiko dugu bultza egitea lortzen duen, Durango keusten dion. Rain plakaje ona azirena, Antzon baloia bilatzen, eta epaiak dio zio golpera voltatuko direla. Jada lehen zatia bukatuta dago, beraz azkeneko jokalia izango da. Eta Zarak melea aukeratu du. Badirudi orain honetan hobetu dabiltzala melean. Eta hori probestu nahi dute Zarakoek. Bai, epaileak partida eten du. Xavier Lázaro berriro ere dago ezinaren ezinean. Eta lehen bezala berreskuratzea espero dugu eta partidan dagoen bezala bikain jolasten jarraitzea. Gogoratzen dugu momentuz Durango 5, Zara 5. Eta lehen zatia denboraz bukatuta, baina nola jokua ez deneten, jokua eten arte luzatuko du epaileak denbora. Xavier Lázaro ez da gai izan partidan jarraitzeko, hortaz aldaketa bat egin du Durangok, partidako Durangoren lehen aldaketa. Xavier Lázaro izan da kanporatuta eta Imanola Peianiz edo Mano izan da zelairatu dena oraingo honetan. Ikusiko dugu zelan dabilen Mano melean, berriz ere Durangok goi hartzen duen edo kontran txarrera doazen. Julien Legal da baloia sartzen duena melean. Eta Zara Bultza, Bultza melean. Baloia Zara. Jokali ederra Zarak. Eta badirudi entzegoa lortuko dutela. Bai. Zararen entzegoa palopean. Eta entzego egin duena 15 zenbakerekin Zabi Iralde izan da. Beraz, momentuz Durango 5, Zara 10. Transformazioa faltan. Bai, Julien Legal izango da paluetara ostikoa joko duen jokalaria eta nik uste dut jokaldi honekin edo ostiko honen ostean izango dela etenaldia, lehen zatia bukatuko da honen ostean eta Zara aurretik. Bukatu da lehenengo zatia. Beraz, bueltan izango gara bigarren zatiaren hasierarekin. Eskerrik asko.
eta importante bat da. Zeuk, badakit egiten da gara zabizela, baina ekipua, Déjalo si quieres, Edo, bueno. Pasa el servicio hemen ba? Kronika bat inbida hau unertzitaterako, eta zautzen guztiko hau. Bondo. Guro zena galdetu. Mini bolo da egitu. Bueno, kozo zu? Kozo nesan nire urte. Ah, bai. Nun? Duragon? Duragon, bai. Ah, bai. Gainan. Honi tempeio egin urte. Ah, bale. Pero... Urtean egitzen guzti egon taldien eta... Ja, ja. Bueno. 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 Imanolek ostiko batekin atara du presioa, ostikoa ona, baina zuzenean atera denez hogetabiko marratik kanpo, Tusa Sararentzako baloia irten den, bueno, kolpatu duen lekutik. Tusa Sarak irabazi du, mol bat sortu du, baina berriro ere zigor kolpea Durangorentzako. Talde bat zure zegoen ere, eta guri ez aiteke zartzen dagoen eta lortzen dugu liga, euskal liga potentu bat. Manuel Kostikoa zuzenean kanpora. Beraz, Tusa Durango rentzako. Ander Egiluz izango da Tusa jokoan jartzen duen jokalaria. Tusa partziala izan da, hortaz, Melea Sararentzako. Julien Legalek sartuko du baloia jokoan, Durangok bultza egiten melean, ez du baloia lapurtzea lortzen, eskura jolasten Sara, ondo baloia aldendu du, hegaleraino, Durangok ondo plakajean, Habana izan da Sara den partetik, hortaz, Melea jolastuko du Durangok. Eta, bueltan gaude, Eneko eta biok, partidua komentatzeko. Ikusi dugu nola momentuz, bigarren zatiko lehen minutuak oso bizel izan direla, bi taldeek nahi dute aurre hartu. Eta momentuz Durango Amalorekin jolasean. Aitzol dago kanporatua, txartel hori batekin. Gogoratzen dugu errukubian, txartel horia dagoenean, jokalariak 10 minutu kanporatua dagoela. Eta 10 minutu horiek bete bitartean Durango Amalo jokalarirekin.
Sigor kolpea Durangorentzako albo sartxarren Sarako jokalari bat eta Imanole bidaliko du baloia tusera. Ostikoa ona da. Beraz, Durangorentzako tusa Sararen zelaian. Tusa Durangok ondo irabazi du. Baloia eskura jolasten ondo. Eta orain Zararentzako kontratazoa. Zara metro asko irabaziz eta estikoa defentsaren gainetik. Ederra. Ostikoa bote ostean atala da. Beraz, tusa izango da Durangorentzako. Eta orain ezatarien artean aldaketa txiki bat egongo da. Veronika Legorburu etorriaku ezatari lanek egitera. Beraz, agur bero bat, Veronika, eta ongi etorri. Duragoren tusa ez da ona, Zarak doka baloia berriz ere, eta Zararentzako posesioa 22-an. Gain Durangoren defentsa ona. Baloia errekuperatuz. Sarak aukera bikaina dauka oraintxe palutara txutatzeko, ostikoaz jotzeko eta 15 punturekin jartzeko markagailuan. Gogoratzen dugu nola momentuz. Durango 5, Sara 12. Ona izan da ostikoa. Beraz, Durango kritik aterako du berriz ere. Imanol izango da. Baloia jokoan jartzen da bena. Eta bigarren zatiko 10. Minutuan, Durango 5, Zarako Izarrak 15. Ona izan da ostikoa. Badirudi zelai barruan botea jo duela. Beraz, tusa Zararen alde. Zararen 22 barruan. Durango Kontusa.
Eta Durango bola montatzen saiatu da. Ez da gehi izan, abantaia eman dio epaileak. Ostiko batekin jolasten saiatu dira. Eta golpera vuelta. Estoy bien trabajado. Durango oraingo honetan aukera bikaina dauka tusera joateko eta mol baten bidez entsegura sartzeko eta Sarak markagailuan daukan abantaila murrizteko. Vibración igual. Durangoren tuxa ez da ona. Beraz, Zararen baloia berriz ere, badirudi ostiko baten bidez presioa kenduko duela. Eta baloia kanpora. Bai, baloia jarraian joan da kanpora. Beraz, tuxa Durangoren alde. Eta zelan ikusten duzu partidua, Veronika? Ondo dago ikusteko. Politia, ezta? Bai, politia ikusteko. Aber zelan di joan. Ondinoko bigarren denbora guztia daukagu ikusteko eta aber zelan aldatzen da, edo ez. Hori da, bitartean. Bitartean Durango tusatara, baina baloia aurrera egin dio agerri. Era Zararentzako baloia, aban abantaian. Eta berriz ere jokoa ordenatuz. Zarak ostikoa. Ez da izan gai baloia lehenengo hartzeko, bai bigarrenean. Eta Durangorentzako posesioa berriz ere. Zie golpea Durangoren alde, erraketik ez urtizarren, Antsonek harin jolaztu du aloia. Antsonek Rolentzako, Rockman hori, baloia bizirik mantentzen. Eta berriz ere, joku ordenatzen. Abantaia Zararentzako. Baloia ez duelako askatu Durango jokalariak, eta azkar jolaztuko du, egale gaino. Imanolek bizkarra primeran bilatu du, eta ostiko ederra sartu duena. Tusa zaren alde, baina Zararen zelaian. Sentitzen dugu bideoan arazo txiki batzuk ditugu eta ez gara gai izan bideoa garbi eskaintzeko, baina bueno, partidua ikusi daiteke beraz aurrera. Durangon aldaketa bat egon da, Ander Egiluz izan da kanporatuta. Eta Jokin Alberdi sartu da zelaira. Ezautu, baina. Ezautzetela ja, baina. Ongi izan dokendu. Eta nire zerrena, ordenagai egon da. Ez kamerana. Eta baloi aurreratua Durango gorena. Beraz, bidera buelta Zararen alde.
euskararen taldean bebar. Zeleratu dira. Badirudi jada bideo seinalea garbia dugula. Eta azararen baloia itxitik. Plakajea bera, Durango. Eta baloia berreskuratzen primeran egin du Ager Iturriozek. Plakaje hona berna. Tuxa ona Durangorena, pasea ezen joan, baina Durangorentzako posesioa Imanol Aturmendi sartu da. Aitorren pasea. Eta Zarak baloia berreskuratu, rakean lanon eginez. Eta badirudi Antzonek ez. Bai, Antzonek baloia hartu eta retenido. Epaitu du epaiak. Arein urten da, Antzon. Orain jokiren baloia. Eta hilordenak velozidadea sartzen partidari. Zer melea Zarraren alde. Zorba Inazio Alkien Horaino na Durangoren defentsa Zara Perez Zerera sartzen. Baloia gora eta Aitzol edoka baloia. Aitzol kontrarazoan, defentsa rola sartu da. Baloia atzera bota, baina epaileak dio aurrerantza joan dela baloia. Beraz, melea Zaraen alde. Eta berriz ere Durango Zararen zale barnean, presioa sarturik. Ikusiko dugu ea puntuak lortzen dituzten. Zararen melea euren arrisku gunean eta ostiko batekin ateratzeko aukera bikaina dauka eta presioa aldentzeko. Berriz ere epaileak melea errepikatzera bidali du. Partidu guztian zehar arazoak ikusi dira lehen lerroen artean eta epaileak hori konpondu nahian melea errepikatzera bidali du. Horain bultza oso ona Durangok. Aitzolek balea kontrolatu hankeekin eta kontrarazoa montatzen pasea ona Aitorrentzako. Aitor defentsa rola sartzen, baina plakaje dikaina Zararena. Orain rakean arazoak Durango, ez? Jokin Alberdik du baloia, gogor sartu da.
eta Inazioa baloia zabaltzen, ostiko ederra gerrena, baina Durango ez da gai izan baloia jasotzeko, baloia kanpoan eriten eta Zararentzako tuxa, 5 metroko marran. Bigarren zatiko erdia bete da eta oraingoz Zara dago markagailoan aurretik. Etxeko taldeak ez du lortu entxegu bat baino gehiago. Zarak aldiz bi entxegu lortu ditu eta ikusten dugunez hor dago markagailoa, partida parekatuta eta Zara aurretik. Durango 5, Zara 15. Eta Zararen baloia. Baina badirudi Durangok baloia berreskuratu duela. Baloia geldoa da, baina Durango sartu da defentsan eta Zierren entzegua. Oso harin ibili da Zier. Partiduko Durangoren bigarren entzegua lortuz. Beraz, momentuz Durango 10, Zara 15. Transformazioa faltan. Eta ikusiko dugu Inaziok hirugarren ostikoa sartzen lortzen duen. Aurretik bi izan ditu eta biak kale. Ikusiko dugu orain kontan fin da bien. Bai, egotxan diotarra, Asier izan da entxegua lortu duen jokalaria, beste fase batean izan da, beste kolpaketa batean, zuloa bilatu eta entxegua lortu du. Eta badirudi oraingoan bai, ostikoa dela, beraz, Durango 12, Zara 15, Azio Azurmendiren astikoa. Eta orain Zara jarriko du baloia jokoan. Zera jarditik. 25. Minutuan, Durango 12, Zara 15. Eta partiduko azken 15 minututan sartu garaia da. Arrietek jaso du boloia. Primeran Arriet, defensa apurtuz, perkusioan eta metro ugari irabaziz. Inaziek baloia harin, Imanoli. Imano gogor sartu da. Zarako jokalari asko involokratuz. Eta Zara kontrarrakean. Inaziaren ostikoa ederra. Eta jokoz kanpo zegoen jokalaria, bera zio golpea Durangoaren alde. Beraz, Imanol saiatuko da baloia tuxera botatzen. Justiko ona da. Beraz, Durangoaren alde tuxa, 22 marra... 22... 22 barruan. Beraz. Jokin Alberdik jarriko du balea jokoan, lehenengo torretan, eta Durango mola montatzen. Metro ugari irabaziz.
badirudi mola aurrera doala. Eraso nahi dudango erena, ondoa. Raka garbitu. Eta berriz ere aurrerarekin jolastu dut Durangok. Orain Antzon. Zentzu salatu du Durangok. Asierren barneraldia. Ez da gai izan baloia bizirik mantentzeko. Orain Gorka Robarin, baina Zarak errekuperatu du baloia. Eta orain Durango defentsa lanetan berriz ere. Orain badirudi Raka zikin da bidera. Eta epaileak jokoa gelditu du. Eta kapitainekin dago hizketan arazoren bat konpontzeko. Zigo golpea. Rakean atetik ez zartzearen. Eta baloia ostikaren bidez kanpora beliko uzarak berarentzako tuxa lortzeko. Tuxa zaren alde, hogeta diko marran doan. Eta ikusiko dugu gai diren eren zelaitik irtetzeko. Tuz partziala, eraz Durangorentzako baloia. Amabos metrotan melean. Bai, badirudi bigarren zati honetan Durango ari dela fintxoago. Meleetan bultza gehiago egiten, erasoan ere hobeto, baina oraindik Zara dago aurrean, aurretik markagailuan. Ja da bigarren zatiko 30. minutuan gabiltza. 10 minutu faltan partida bukatzeko. Ikusiko dugu nora bazen puntuak, momentuz Durango bultza melean. Zaraen ostikoa. Eta Imanol jarraian bota du baloia kanpora. Arriskua kentzeko. Zararentzako tuxa. Eta epaileak erlojoa gelditu du. Zarako jokalari bat dago lurrean. Orain bai, jokoa martzen dago berriz ere. Tuxa Zararentzako. Primeran egin dute. Mola. Eta epaiak dio Durangok ondo defendatu duela. Pantalla izan dela. Beraz, Durangoren alde baloia melean. Agertiz! 2 minut!
Durangorentzako tusa, bere zelaian, tusa melea parkatu, bere zelaian, hasi izango da baloia sartzen duena, Durango bultza, Antxon atara da sortzi bezala. Durango horraka garbitu, eta baloia azka jokoan jarri, imandolen ospikoa, bizkarra betuta oso ona, zararen hogeita bigen barruan sartuta, baina badirudi baloia entzegura sartu dela. Entzegu anulatu eta zerrarentzako posesioa hogeita diko marran. Ostiko batez urte prontoan, urten barko dira, zelaitik. Eta ikutsiko dugu zer okeratzen duen, zerrako amagostak. Ostikoa jolaztera, oso ona. Ez dira gai izan hartzeko eta jarraian zeretik atera du baloia. Durangorentzako baloia, hogeita metrotan. Joko nire jarriko du baloia, jokoan. Baloia, eta mol. Ez izan gai bola aurrera aramateko eta Durangorentzako baloia. Raka ez da oso garbia, baina badirudi Inaziek badu gala baloia askuetan. Imanolek baloia askuratu du. Eta berriz ere Durango fazak eitzen. Torrek barrera zapaldu eta zio kolpea Durangoren alde rakean eskuak sartzearen eta ikusiko dugu zer aukeratzen duen Durangok, hiru puntuak edo entzegoaren bila jatea. Badirudi estikoaren bidez, hiru puntuen bila joango dela Inazio, ikusiko dugu. Serena, beraz berriz ere partidua berrindu egin da. Durango amabos, Zarako izanrak amabos. Hori da. Lehenengo biostikoak ez dira onak izan, baina apatiru bi Inaziok bereanka findu duela. Eta azken biak arazo barik sartu ditu. Orain Zara kerriko sakea. Apraizek baloia rekuperatu. Baina zeretik atera eta Zararentzako tusa. Zara kondo irabazitu za eta orain molona egin dute epailea abantaia ematen dio Zarari mola lurrera txarren eta Mark Mark eskatu du baina abantaian zeuden beraz zigo kolpea Zarako izan nahi eta ikusiko dugu badiru ditu zera botako dutela goloia. Zara
Baloia tu será, Sara jolastuko du baloia. Jolastuko du tusa hause. Hogetabiko marra barruan izango da. Beraz, Durangoren arrisku gunean dago Sarako izarren taldea sartuta. Tusa lehenengo dorrean eta gola sortu dute. Ondo plakatu Durangok. Durangok metroak ez ditu oparitzen. Sara metroak irabaziz. Aurrerantz. Sara faseak bilatzen. Durango oso serio dabil defentsan. Eta Sara jokoa geldotzen berriz ere antolatzeko. Horren itzitik pikango gean jolasten Sara. Ondo plakatuta Durangok. Eta 5 metrora Sarako taldea pikango gean jolasten. Baina Durango go horre usten hor plakajeekin. Baina garren plakaje ona. Abanta ya, Sarako izarrentzako. Eta zio golpea Sararen alde, 5 metrotara. Kosiko dugu zer etzen duten. 3 puntua pilatu, melea, edo tuxera bota baloia. Sarako 3 jokalari daude lurrean ezin dutela. Oso gogor dabil partidua. 3 minutu falta dira bakarri bukatzeko. Eta badirudi Sarako jokalariak zigo kolparekin 3 puntu lortu nahi dituela. Ikusiko dugu gaiden. Lortzekotan 18-15 jarriko izan zara goitik partidua ia ukaturik eta baliteke 3 puntu hauek egitea Sarak partidu irabaztea. Ikusiko dugu fin da bilen hankarekin. Julien Legal da palutara joko duen jokalaria. Ostuko Durango 15, Sara 18 eta 2 minutu eskaz faltan. Momentuz puntuak frantziara doaz. Iparraldera. Imanolek harin jarri du balea jokoan. Arriet saltora. Eta Durangorentzako baloia. Orain Durango jolasten. Aitorre loka baloia. Aitor metro gari irabaziz. Antzon bikain. Eta honezkero Durango Sararen 22 marran. Ikusiko dugu gai diren entzegoa lortzeko. Ez da erraza izango Agerriru de Zubia intervaloan bilatzen. Orain Sararen defentsa ona. Eta zio golpea Durangoren alde.
ikusiko dugu ea paloak bilatzen dituzten edo entxegoaren bila dozen. Durango partida berdintzeko aukera dauka paluen batzun bitartez edo da transformazio baten bitartez, baina izan litzake arriesgatzea edo bai, arrisku txotan zartzea. Eta tutzaren bidez, ea entzeru nortera entzen dira. Bai, Durango ez da berdinketarekin konformatuko eta partida irabaztera joango da. Jokinen jarriko du baloia, tusean. Tusa ona da, harrite doka baloia eta Durango mola sortzen zaiatuko da. Badirudi mola lurrera joan dela, baina baloia garbi dago. Primeran sartu da Antxon, baina badirudi zerako jokalariak baloia lapurtu bela. Baloia kanpoan dago eta ostikoa. Aitzole jaso du baloia. Aitzole kagerri eta Azaren defentsa bikaina. Baloia zelaierrian gilituz. Orain mola. Ezina zela bi epaileak eta partidua bukatu egin da. Azkenik Durango 15, Zara 18, emozio ekin dugu amaiera arte eta partidu bikaina ikusi dugu. Bai, azkenengo momentuan Durango arriskatu egin da eta partida irabaztera joan da. Ez zaio ondo irten jokaldia eta puntuak badoaz iparraldera. Eskerrik asko streaming bidez egon zareten ikusle guztioi eta hurrengo asteburura arte.